Finaletan han gainean izanik behintzat oso zaila duk gozatzea. Nik final batean bakarrik gozatu ahal izan diat, 89koan, bat ere presiorik gabe joan itzelako, egin beharreko guztiak eginan euskalako, baina gainerantzekoetan behintzat oso esperientzia gogorrak izan dituk, eta hor goian gozatzea oso zaila duk. Gozatzea zaila duk, batzatoz, euskitzek esan dut? Bai, hor goian gozatzea zaila da. Alare gauza bat, eta da, ja, 2009 jokatu nuen ere azken txapelketa, nagusia, eta gerora konturatu izan naiz gauza bat, eta harri-harria dirudi, baina egia da, nik ala sentitzen dut behintzat, eta da, kanpotik gehiago sufritzen dela barrutik baino. Inolako zalantzari gabe. Funambulista ariketa bat da, bersolaritza bera eta txapelketa zeesanik ez, antzuaz alambre baten gainean, eta noiz eroriko zaude eta daude, baina han barruan zaudenean, zeu zara eta kontrolatze duzula, uste duzu, nahiz irrista batzuk egin, eutxiko diozula. Betik lagunak eta oain zuek entzuteak, esate dit, ni horri biltzean linduan, jode, ze arriskua, ze burugabekeria, eroriko dira, ez di eroriko, ai. Bertigua hundiago da kanpotik behiratuta barruan zaudenean baino. Andoni, zu jarri konfiantzak gugan. Bai, badakiten zeatela eroriko, A ber, urrengoan zeiten denen. Ikusiko dugu. Esan duzu, gogoratzen zarela, zein zineten, 97ko final hartan, datu bat emate aldera, 5 bertsolari 30 urte azpitik. Bai, hemen eman zen ja belaunaldi aldaketa. Veteranuak Mikel Mendizabal, Sebastian Lizasota hiru ginen, eta beste bostaiak gazteak zian. Ariz Lopategi igual hortartean, baina besteagia indarrean zetorren belaunaldi baten lehenengo agarraldia da finalean. Unai Iturriagaren bigarren finala, baina Jesus Mari Irazu, Maialen Lujanbio eta Jo Maia. Orduan, gehiengoa dira belaunaldi berrikoak. Eta, bueno, lehenengo aldiz emakume da finalean. 86an esan gendun lehenengo aldiz emakume bat Kristina Mardara txapelketan, gero Amaia Teletxea testitxu arauzen da, eta bar, hemen Maialen Lujanbio lehenengo aldiz, 21 urterekin finalean. Lehenengo aldiz, berso eskoletatik datozen bersolariak gehiago dira oholtzan, ez datozenak baino. Eta baita ere lehenengo aldiz, eta gero aipatuko dugu, guraso erdaldunak dituen bersolari bat finalean. Baita ere, ez da? Eta orduan, lehenengo aldi asko, bai. Lehenengo aldi asko, ez da esan dugun, Aritz Lopategi ere, bai? Aritz Lopategi bai. Aritz Lopategi ere, bai. Eta esan dugu lehenengo aldi asko direla, bertsolari gazte asko direla, bertso estiloan, bertsokeran ere desberdintasunak sumatzen dira, Andoni? Ez dakit, igual, xeago behiratu beharko nuke, baina, bueno, estiloan, bai, alegia, jazkeran, kantaeran, jatorrian, bai, badaude, desberdintasunak. Hori, bersotara bakoitzak bere estilora ekartzeko denbora behar du. Igual bai, igual Unai Iturriaga hasieratik izan oso diferentea. Igual besteen estiloa apurka joan zen garatuz, eta hau indiketzen momentua seguraski bakoitzak bere estilo garatu azaltzeko, ez da. Aipatu dugu lehenbiziko aldiz emakume bat finalean, Maialen Lujanbio, 97an. Antzematen zenioten etorkizuneko txapeldun izan zitekeela, ordurako? Bai. Baina, bueno, 97tik 2001-era egin zuen saltorik handiena segurasko Maialenek. Orduan belaunaldi bateko parte zen, eta belaunaldi hortako 4 kide bazian hor, eta finaleko ateetan gehatu ziren Aitor Mendiluze eta Igor Elortze esate baterako. Belaunaldi hortan bat gehiago zen, baina, bueno, igual maksimoa gorenen zeukana bera ote zen zerbaizun bat zitzaion momentu hartan. Bai, esan duzu 2001erako agian egin zuela salto handiena, buruz-burukoan izan zen 2001ean, itzein dugu. Hori da, baina hemen ja finalean zegoen. Baina hor ja finalean zegoen? Bai. Pentsa. Bai. Eta estranyekoz, ama hizkuntza euskara ez zuen bertsolari bat finalean, Jon Maia. Hori da, eta hori ere berrikuntza bazen, eta bukaeran ikusiko dugunez, reibindikatu ere egin zuen Jonek, eta nik uste dut bertsontzuleak oso aintzat hartu zuela, eta gustagarri gertatu zitzaiola hori. Bai, oraindik ere gogoan dugun agur bat, gero abestuko dugu, baina oraindik ere gogoan duguna. Finalerdietan ze gertatu zitzaizun Jon Maiarekin? Jonekin, Jonekin finalerdia buelta bakarrera izan ziren.
Horrez dago sorpresarako aukera gehiago egon daiteke. Gehiago, bai, bakoitzak saio bana eta bukatu. Eta beran ginen, Nafarroako beran ginen, ez dakit uste du lehenengo finalerdian, eta saio onxamarra zijoan, joan ginen kartzelara, joan ganbaraden horretara, eta Jon Dabiok ordurako konfiantza hundixamarra geneukan elkarrekin, bidaien gatik, batez ere, autoa konpartitzen genuelako. Eta galde zian, Andoni, zenbagarren uste duzu nuala? Eta esan nion, 5. o 6. Egi esan nion. Egi esan nion. Bai, eta esan zian, jo, ezke, un txarra dukat, eta ez dakit arriskatu ez, Habanera doinuan zehoze entrenatu dut, baina igual 10 handi batzuk botatak endu ingo dut gainetik, eta, bueno, orduan Habanera bazen zerbait. Eta esan nion, arriskatu zak, venga, arriskatu zak, bai eta bai. Eta, bueno, bota zitun gero hartzaren Kamiltxoren bertsoa hiek eta finalera sartu zen. Eta, bueno, orduzko hostik bere ibilbide luzea egin du, ez da? Bai, 87ko 2. txapela izan zen zuretzat. Zesa nahi izan zuen txapel honek? Momentu hartan enekien oso garbi. Segurazki ikuspegi kolektibotik gehiago iratzen nion bertsolaritzari neure ikuspegitik baino garai hartan hortarako garaia zela uste dut. Bersozale elkartean abian jartzen ari ginen, Senperar dokumentazio zentrua, ikerketa batzuk, kolako gauzak, eta nik nire lana hor gehiago kokatu nuen beste inun baino. Ikuspegi artistikoa baino, ikuspegi kolektiboak uste dut garrantzi gehiago izan zuela txapelketa hartan. Andoni, eta finalaren bezperan, ze gertatu zen? Eta nik ez da gizue finalako oso serio hartzen ote zen dituzte. Bai, beira. Bai, Sebastian Lizaso eta biok bersoafari bat geneukan final bezperan. Bezperan. Bai, Azpeitiko Elosilarako sarrotei batean. Eta joan ginen, bersoafaritara. Eta eserita geundela eta kantuan hasi baino lehen, azaldu ziren Xabier Ramuriza eta Arantza Plaza, afari romantiko bat egiteko asmotan. Bai? Jode, gurea etzen oso normala, baina haiena ere afari romantiko bat egitea sagrotei hartara altzea. Eta bukat... Jakin gabe, bertsolaria zuen. Jakin gabe, baina azaldu zuen Amurizeko labere arpegila da, galdu zuen erromantizmo guztia hori zen. Bukatu genuen, goizeko ordu bat ala urten gutxitan, Xabier Amurizak Sebastian Dani etxera bialdu gindun, eta beak hartu zuen mikrofonoa, eta beak gehatu zen apaltiar guztiak entretenitzen, bertsotan da kantuan. Bueno, baina ez zegoen nahi gezkerten, aurrena eta bigarren egin dut Sebastianek eta biok. Berak zuek etxera biali nolabait bronka botata, ez da zuen segi etxera, bihar finala daukazu eta utzi hauneri. Eta bere apari romantikoa bukatu zen mikrofonoan eta kandi entretenitu dut. Nik elgarrizketa bat Arantzari egingo nioke honi. Bai, aber ze pentsatu zuen, gugatik eta Xabierren gatik. Horregatik. Hoxe nintzen pentsatzen, bai. Bueno, entzungo dugu gaurko hautatu duzun bertsoa, ez eguzu zergatik hautatu duzun. Bai, esanguratsua delako, Jon Maiak azken agurrean kantatu zuen zein ari ziren bere ahotik, etorkin familia bat, eta ikuste dut Euskaldun geure hemen sortua garen hoiei lezio bat eman zigula. Euskaldun izateko modu asko daudela eta garai asko Euskaldun izatera apuntatzeko. Bertso oso ezaguna, Jon Maiak abuela eta abuel hori eskainitako agurra. Ama Extremadura, aita Zamoratik, abuela eta abuelo, haien aurretik. Herri hontan sustraitzen, asmatzea gaitik, neuke maita dezaket guztien gainetik. Euskeraz badakit, bertsoz darabilkit, dena zuengatik. Alaxe dagokit. Denek kantatu duten nere ahotik, denek
kantatu duten ere ahotik. Ze, derra. Bai, Egarra.